Gure baginek kezka handia ematen ziguten. Baginei buruz pentsatzeak kezkatzen ninduen. Are gehiago kezkatzen ninduen baginei buruz ez pentsatzeak. Bagina! Onenean jarrita ere, infekzio kutsua du. Hasteko, ez pentsa hain erreza denik norbere bagina topatzea. Emakumeok asteak, hilabeteak eta urteak ere ematen ditugu batzutan, geure baginari begiratu ere egin gabe. Arrakasta handiko enpresa andre batek esan zuen bera lanpetuegi zegoela horretarako. 72 urteko emakume bat zegoen. Bere bagina inoiz ikusi gabea eta sekula ez zuena orgasmorik izan. Terapiara jo zuen eta terapeutak bultzatuta arratsalde batean etxera joan, kandelak piztu, bainuontzia urez bete eta musika jarrita bere bagina arakatzeari ekin zion. Ordu luze bat eman zuen horretan. Artritisera jota zegoen da. Bakizu zer? Inoiz ez dut honi buruz hitz egin. Ta egia esan da, uste dut hobeto sentitzen naizela.